Gaur egin dugu agerraldia Laudioko plazan eskualde eta inguruko jai batzordetako hainbat kide. Pentsatzen dugulako importantea dela transmisio bat egitea eta da uda honetan eta batez ere jai esparruetan Palestinaren afera presente egon behar dela, Palestinan gertatzen ari dena ez dela ahaztu behar. Agerraldi honetan planteatzen duguna da bakoitzak bere esparrutik, bai jai batzordetatik, bai txosnagunetatik eta bai herritarren esparruetatik edozein ekimen importantea izango dela Palestinako egoera aldarrikatzeko eta Palestinan gertatzen dena ez ahazteko. Bai bandera jarrita edo beste edozein ekimenekin. Izan daiteke herritar batek bakoitzak bere etxean ikurra jartzea, edo izan daiteke boikota sustatzea txosnetatik, edo izan daiteke berak hausnarketa baten bidez baloratu.